Gaurko musika zuzenean telebista saioan Eskafandra talde ezagutuko dugu. Berriki sortu den musika egitasmoa da honakoa, tartean musikari arituekin. Gaurkoan beraien lehen diskoa ezagutuko dugu. Hemen, Lekeition, gaur, gurean Eskafandra. Betikotasun totemikoa, gezurtasunaren prezioa, espere duten bufoia mozorroak, azala ordezka eduta, uda zure kaiola. Txalota laiken jonkia, arrakasta hela hospia, mitoa eta parodia berizten dituen, lerro finean, horrekaria. Eskafandra hor 2023 bukaeran, hor beste talde batzutatik gatoz, taldekideak, nire kasuan Makonak taldetik, eta hor bira amaieran, nik hor baneukan akorde progresio letra batzuk, eta nahi neban pizkatxu bat ordura arteko folk rock horretatik irten, eta hori izan zen lehenengoa, akorde progresioak, eta bakarrik ezin emanetik egin, da hor Ibanen atia joneban, eta hor izan zen abia puntua esan dugu. Hori da, bai, bera etorri izan kantakin, zirriborruak gitarra akustikoa eta hotxarekin, bastante borobilduta kanten letrak eta dana, eta nire papera izan zen pizkat laguntzea horri forma ematen, da gutxinaka ez, hasieran igual ideia zen formatu txiki bat eitxia akustikoa, baina, bueno, lasterre hasi ginen horre indie, pop, rock, soinura bota gendu zen kantak, eta formazioa osatzeko bidea genuen. Ni Makonaken ibili nintzen bebai Josebaz, eta ja amaitzeko ginean edo, Joseba bai komenta usten beukala gogua edo grina, beste zeu zerraitzeko ondik oso argi eukibarik zer zan, eta zeu zer pizkate rockerua edo punkillo eitzeko. Eta hori ni Donostin bizitzen egoala deitxo eustan, da disku grabateko eta guztu hartu nean. Bai, ni berandu sartu nintzen berez, ja diskoa grabatuta eginda zegoela, orduan sorkuntza prozesu hori nik ez nuen bizi, baina bai, hori, lokalean forma emateko prozesua, bai. Berez ni beti egonaz lagun arteko erromeri talde horietan eta elektrotxaranga batean bertsioak jotzen. Ni askana izan azaldera sartzen, eta hori, sorkuntza prozesuan ez nazeon presente, baina ongo askoaz nator, teklauak joteko. Ez naz teklatu munduan asko ibili, baina gogo askoaz nator, eurakin batera ezautzeko zelan dan teklauen mundu hau. Musikalki bestelako giroetan dator Eskafandra taldea. Popa abia puntu hartuta, askotariko doinuak batzen dira kantuetan, eta bide horretan, abesti bakoitza mundu bat da. Musikalki popa hartuta Bizkarre Zurmoura, zeuko ezozuna, hori abarkalda ben, dana komplejo barik ikutzia. Nik uste dut, proiektu txikina da nenean, personalagoa da nenean, borrek emote nola baiteko askatasuna, nahi osuna etxeko, ez? Eta nik uste dut Eskafandran hori bastante isladatuta dola abestizetan. Komplejo bako kantatira, igualari bat bai daula poperua, baina igual kanta bako txabauko bere personalidadia. Erreferentzietatik eta tiratuta egiten dugu lan bebai, igual Josebak berak bere intimitatian kantia idatzitza daukonean, badauko buruan nondik joan aldan, igual bidaltzen hau niri putu hau, ez dakit, oina espaldizon barri biaz gauz Madrileko Burgosekua da, baina, bidaltzen hau bitu kanta, igual hortik alda tiratu, da hor, orain arte bizon hartu homon batetik, nik bidaltu eta beste referentzi bat, estribilu hartuko du, The Strokesen hemendik bitu olako rollo bat, eta handik eta hemendik nasketa bat eginda, azkanean kantak urteten dira, eta soinua irteten da. Bai, hildua hori xe, postpunka, pobrocka, ez da hitz, etiketak ez da hitz. Ibanek esan da benabe, bai, referentzi bat ditoz, gustaten jakusenak eta esan duzu, jode, hori gustago jaten etxia, olako zeo zer. Eta hortik abiatu, guztot argi geratu dala musikaria estan bakarra neuna izela. Eta, baina, ilusio maila nik betzatet hor topera gaula, así que, proiektu txiki bat izan da, eta komplejo bakua ikusten da moura, horrek beteten gaitu, ez.
Taldekide bakoitza musika eremu batetik dator. Abia puntua Joseba eta Ibanen zirriborroak dira, eta gaur egun taldearen soinoren bilari dira Entsegu lokaleko saioetan. Honek esan da moura bakoitzak bere referentzia daukoz, da hasieran eban kosta danok ulertzia zer nahi dugun, edo batez be Ibanek eta Josebak, batez be Ibanek. Aber ze soinu nahi dugun. Eskafandra pauko lan elektronikarako joera bat, elektronikia ulertuta, soinu elektronikoa bateritzen soinu ez hain akustikoa moura ulertuta. Kanten zati batzuk eskatzen da gauza bat, da beste gauza bat, da hola nahi dugu. Adibidez, diskua grabaten. Preparaten egon ginean, nik mareneri ez neutan izten platuak joten, kasi ez neutan, maren, plato barik. Ba horre pokan igual negoan gorka urbizune, diska barri jazke, dana da... On ja, kendu dut hori komplejua bai da izte eta pizka gehiago emanen, altzara desauga... Ni jefia benargi dago nordan. Bueno, esango nuke pisutxua dela bajoa eskafandran eta, bueno, segun zea besti, baina bai, bere garrantzia dauka. Mundu hau sintetizadoren eta ez gara espertuak zetako bez, osea, ni, bueno, ekoizle modura eta beharri zamat ikusi dut ikasteko pizkat, ez, tutorial batu jartzeko eta, venga. Da hortik tiratuta, asko funtzionatzen dugu, diskarako soinuak diseinate dutez igual, eta gero preseta pasa maiterik kasu honetan, eta hortik tiratzen dugu. Baina ikasteko gogoakin azkanean mundu hori esploratzeko, eta posibilitate asko eskaintzen daben momentutik gogoa esploratzeko mundu hori. Bueno, nik uste dut gutako askok bai doula bizitzen musikia ikuspuntu kasi artesano batetik. Ni neu adibidez bana oso prest musikiak emoten gaituzen aukerak bizitzeko, sintetizadorak guazen. Ez daukau idearik, baina guazen, da topako geure soniduak, da egingo horixe, egiza erreferentziak beti oso guai dauzela, bidea pizka laburra hoitxotzuelako, baina nik uste dut gehizen bat, igual Ibaneaz edo Mareneaz edo bai gauzela hoitxuta denbora asko egoten gure instrumentuakin eta hortik bizitzen dugula musikia, no? Mila aitzaki eta ondorago, banoa ondorago, inoiz baino ondorago, guna bizaleraino eta ondorago, banoa ondorago, inoiz baino ondorago, guna bizaleraino. Zoriontsu! Kantu zirriborroak egiteaz gain, ahots nagusiaren ardura Josebarena da ere. Erregistro berrietan murgildu da, orain artean esploratu gabeko eremuetan. Esan dugu mugura, nitzako prozesu bat bai, eta ikasteko grina eta gogua daukau, eta orduan, aparte instrumentu aldetik, akustikatik, elektrikara pasa naizela, eta Iban Orlatiguaz daukatela, abesteko forman igual nik lehen interruptora neukan, edo, biztuta da matataz neukan, eta on bai, saiatzen dagoela, reinventea edo bintzat nire hotzak emon aldaben, hor terreno hartzape bai esploraten, suabetxugo kantaten, eta hor saiatzen beste terreno batzuk ikutzen bai, ez? Egia da, ahotza, eta nire kasuan ahotzak izaten dana, letretan alegia, niretzat abesti baten portzentai handi bat ala. Suposatzen dut, amendik, letra gehien mogura edo ez da izan esan, niretzako hori horrek betetia, niretzako derrigorrezko baldintza bat adibidez. Diskoaren grabaketa bi zatitan burutzen dute. Alde batetik Erbiti estudiotan grabatzen dituzte bateriak eta basuak, eta bestelakoak taldekide den Ibanen gidaritzapean, bere etxeko estudioan. Esan bezala hori, Josebak zirriborro batzuk ekartzen ditu, eta gero horrazten gara produkzio fasean edo esango gu, faseak desberdintzearrenez. Lehenengo diska horretan, sinteak, basuak eta bateriak programa nebazan, zirriborro modura
gauza batzuk, beste batzuk definitiboak, eta gero bai graba gendu zen bateriak eta baxuak Erbitiren estudioan. Eta gero nazketak nik egin dotez, nik gela badaukate horretarako, eta hor nabil mundu horretan ere sartuta. Eta hori izan da, pixka lehenengo diskaren prozesua. Honek Ibanek esan da, Moura, berak etxean eitzen dituz bere mezklak edo. Orduan hori bihaltzen gaitxun nenean, gu musikarizok edo jabagoiaz, idea argi bateaz. Da orduan entzaizuak, diskoa sortzeko entzaizuak oso, ez da izelan esan, oso errezak izan zirin, ze soiaz zerotik dana musiki asmatzen zelan dan. Eta orduan hori, berez pare bat entzaizu egin gendu zen, eta ja estudiora sartu ginen bajistia eta bizok. Eta hor Erbitin estudioan, Ibaneaz gradatia oso guapo, ze esatotu gauza bat ez da izer, baina batzutan okurri duten jako beste gauza bat. Da ez zein hori, egin beste zeo zer. Baina, bueno, lakuk eta doten diz, baina hori politxada bai. Da hori, Erbitiaz oso gustora, nik uste dut, Joseak esan da Moura, lehenengo diskoa badala prozeso bat, bueno, gauza danon artean ulertzeko eta, baina holan dabe diskoak baukola soinu, ez da hitz, nik gustatzen jatentza soinu aletik zelan da hon, da ez da hitz, nik gustora geratu nintzen. Hitzak ere Josebaren ardura izan dira orain artean. Barnera begirako hitzak dira horietako asko. Beti ere, berezkoa duen kresa lusaineko hitzekin. Egia da, igual Makonaken tematika esplizitotik igual leku personal hauetarako bilakaera horrein jaula, igual geruzak entzen jun gara, eta zeo zer barruko hau edo zintzu haua edo ez da izan izan, bilatze aldera. Horrek ez daukentzen azkanin realitate baten bizitzia eta realitate horretako parteiz garin momentutik isladatu edo ez da izan salatu edo behintzat nolabait musikien alderdi eraldatzaile hori plantea, ez? Eta hori da unibertso hori, beti be, honek marene barrengo nago, baina kresales inguratuta. Berrogei garrenaren krisia Le munduko arazoak dira Impostore sindromeak Ezenako txakur berdeak Agur bira beta miribilak Ez daude guretzat eginak Erdi purdikotasuna onartu Egoa tiro batez obiratu Handiala txiki Zein da zure aukera Erdipurdikoa kantuan esaterako 40 urteko krisiaz ari dira. Eta era berean gure musika eszena aipatzen da. Taldean non kokatzen den argiki azalduz. Hori da, azkanin da, deklarazio bat, nire hor puntu personala behintzat, hor ikusten da bai adin salto bat, hor hemen 40 urte pasadan haneu naiz. Eta ez dakit krisisa edo zer, baina bai iritsi garela puntu batera, hasierako ilusio hori, edo ez dakit, bihurtu da, ez da izan esan, desenkanto bat edo horra. Eta gero esteniari buruz esatosuna, bai, azkanin musikien mundua, gu igual lehenengoko akordizo den hasi ginetik lokalian 2026 honetara, bai bilakaera nabarruna batean dela, musikia konsumitzeko eran, zuzenekua planteateko eran, eta pixkat hori taldian nun kokatzen den nik uste dut, lehenengo abestitxik ja nahiko zintzu bat eta argila dela. Debuteko diskoak 10 bat kantu biltzen ditu. Egitasmoaren lehen kantuak laboratorio lana dira zentzu batean. Datozen kantu berrietan berriz, talde lana gehiago nabaritzen da, talde izaera mantenduz. Hori, lehenengo diska hau berez 2025an irten da, baina bere lehenengo hasia edo Joseba jakingo dago beto, baina urte batzuk doia atzera, bere lehenengo zirriborruak eta Makonakeaz jote batera eta hasiko zirin. Orduan islatzen dau, hasiera baten Joseba eta nire arteko musikalmente elkar ezagutzia, elkar kokatzia zer nahi dugun, eta fase horretan. Uste dut fase hori labur biltzeko edo oso lan politxa egin dugula, eta bai base bat egin dugula solidua elkar ulertzen garina
beste taldekideak beha portal da bena, eta norabide argizago bat moura finkatu dugu bigarren lan bateri begira adibidez. Azkarin hor lehenengo diskuan agertzen dizen abesti batzuk, bai dira esan daigun postpandemikuak, isladatzen da hor nola baiteko iluntasun bat, eta bueno, gero dago gitxinakan ikuste dut argitxasunerako bidaia bat hola, bai abestizetan eta on datorrenian be bai. Diskoan hainbat lankidetza topa daitezke. Kantuei kolore emateko erabili dituzte, eta tartean Makonak taldearen tabernako argiak kantu ezagunaren moldaketa. Kolaborazioan itzago zentzu bat dira, eta kasu honetan nahiko gertutik atrapaten gaitzun jenti da. Lehenengua, Karla Mikosis, azkanin gu ni iparragera non gara urte pilo bat, alboko lokalean note zirian, Mikosisekuak eta hortik harremana, eta bebai oso implikata Karla, abestitza bebai nik uste dut oso birimikeratu dela, bideoklipin egon zan. Gero dago Bedia bebai, herritxik esautzen dugu, zipineko abeslaritza bera. Gero Lil bebai, 48 bilaroi, hemen oso fuerte esoten da hone taldia. Kasu honetan Makonak enpersino bat engendun danon artean, eta nolabait eraberritu, beren aldeko eta detraktoriakin, baina, esan duna, komplejo barik, hor beste proposamen bat. Hor bezalantzak eduki dugu, ez da tarki geratzen Makonaken izenak kasu honetan noraino laundu aldozon eskafandrari edo ez. Hasiera baten bai igual alzaitxula jente gehiago aldozu, behintzat atentzioia erakarri, baina gero igual proiektua zerikusirik ez daukonetik, ez neukan oso argi noraino tiratu birzan edo marra baten behar zan hor. Berriki Pospoloa kantua argitaratu du bandak, non norabide berri bat sumatzen den bertan. Silitia taldeko Iban Selikatok hartzen du parte bertan, ahotsetan eta bideoan ere. Kasu honetan, Ibanen zirriborruetatik urten dako ideia bata. Beste enfoke bana iotzeunen mon kanto horreri konkretuki, nik uste baukola elektronikarako joera gezo, eta gero kolaborazio aldetik, Ibai kasu honetan taldien astapenetatik ingurutik ebilidan mutila da, diseinuan parte hartu dau, eta pilo bat implika da kasu honetan gu moko proiektu txiki bataz, eta abestia proposatu dut zaunin bebai, zuzenian inungo dudabarik aurrera botan, eta nik uste dut abestitzen nahiko biribilak urten da dela. Pizkat motibatagoz bigarrentan da honegaz. Elkarrizketa hau leleko diskari buruz da, baina musikaridari askotan pasaten jaku hori ez. Gauzela aurkezten gauza bat, baina dela post-pandemian hasitako zerbait, eta hori gogo haukaula kanta barriz jakin, eta Josebak esan daren modura Pospoloa da lehenengo singela eta dauna bide horretan, eta laster otsailean nahi batara beste bat, martxoan beste bat, así que egon adi. Izan ere, diskoan presentzia handia du Iban Selikatok. Diskoaren artelana egin du berak, eskafandra baten iruditik abiatuta, kolore berezietan. Azkanin eskafandria, horre busuak sasoi baten erabiltze ben jantzi edo, elementu hori izan. Nintzako, zentzu handizako, pixkat tematikan eta aipatzen dana, eta pixkat urazpiko bizi hori, guna bizalak aipatzen dira bebai, eta hortik tiratu zen. Eta iruditeria sortzerako orduan, Ibaieri proposatu dut honin, eta pizkatxoa beren lanak ikusitza, esaten joa, nik uste dut lankidetza interesgarri bat aldala sortu, ez? Pizkatxoa popa, baina enfoke ilun batetik, eta bere personalidade oso txertatuta dola. Zure agurra edo antzerkia, atearen kolpea, etekinean oinarritutako haremanaren drama. Mozala jarri nahian, izan naizela, izutzera ditua. Ezintasunak eragiten dizun mehatxurako grina. Testosterona eta violentzia dosiek nagitu naute.
Lehenik disko argitaratu da eta orain kontzertu bira murgildua dago banda. Zuzenekoetan trebatzen ari dira. Emanaldi bakoitzean talde handituz agertokian. Hasi ginen Mendabian jotzen lehenengo kontzertua, festival txiki batean. Eta gero jo dugu baita Bilbon, Burlatan eta Durango kasotan, eta Parralden baita. Eta, bueno, dauzkagu lotuta beste kontzertu batzuk baita, hemendik aurrera, eta gehiago lortzen dugu lotzea. Igual nienaz munduko nena galdera goitzeko, azarratu ditzen diz taldekideak niaz oso pesimistian ezelako batez bezuzenekutan, baina egiza da lehenengo kontzertuak, bueno, taldia akomodabarik egon zala, eta, bueno, ez ala izan lehenengo kontzertua kriston kontzertazu, eta hori. Baina, bueno, zuzenekuak joten eta entzat jaten junala, bagoiaz behintzat kohesinio galdortzen, eta bebai kantekiko edo musikiarekiko perspektiba komun bat sortzen. Nik uste gogo handiz jaukaula joteko, ze Josebak lehen esan da demura. Lan asko dago azkanean disko baten atzian, eta proiektu bat martxan, horren granajia, erruberia martxan azteko, hasieran indarren bir da, da behin martxan hasita bai nik uste badoia aurrera eta puntu horretan gauzela. Zuzenekuan daukauzen kantetaz gain, badugu eitxe, Makonaken pare bat kanta, baina gure estilora ekarritxa, bat tabernako argiak bera da badaola entzun gai. Eta horretaz gain, gure pare bat referenteri kinu bat eitxeko edo badugu joten bai, itoitzen berzinotxu bat eta Ruperren berzino bat, hori gai, musika hori gure estilora ekarritxa. Disko berria aurkeztarekin batera kantu berrietan buru belarri dabil banda dagoeneko. Bietan gozatzen dute, sorkuntzan eta zuzenekoetan. Gure lan egiteko modua dalez bastante etxekua edo, ez daukagu dependentzi hori estudio bat alokatzekoa edo guk egiten dugu nire kasuan ni arduratzen az horretaz. Orduan, askatasun horrek ematen gaitxu irteten dizen ideiak grabatzera eta ateratzen joatera. Orduan, gure idea da orain singelak ateratzen joatea, bai gero lan luzeago baten sartuko izenak. Ja gau gaula gauza barriak atarateko, gure buruetan badauzela, gauza batzuk ja grabata badauzela, eta nahi dauzela, zuzenekoetan jentiaz batu, jentiaz konekta, lehenengo diskua hor dago, entzungai, eta hurrengoak oso ilusionatago zela, eta talde txikina gara eta disfrutaten saiatu. Beti izaten dena, egiza da, horraz pasara heltzen, beste danak ez dago zentzurik. Orduan zuzenekuak emon, eta ondo pasa besti barrezak.